bestela urrian, aguantatuko dugu, espero dut. Vale. Bueno, bagoaz, Nik egin dut txalo eta sartu garela uste dut. Twitchen bagaude. Twitchen, bai. Segituan irratian. Bai. Bagoaz. Jaikitzen da erortzen, ikasi dugu urratsak elkarlotzen. Goi zerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta ostegunero bezalaxe prest ditugu sustatuko lagunak. Luistxo Fernandez, egunon. Egunon, Zer moduz? ondo, eta berriz ere, albisteak komentatzeko prest, teknologia, Hori da? eta euskara, eta Mhm. Hala da. adimen artifiziala, ja da. Bai. Hori gure atal bat, hola, egin barko dugu Twitcherako alako kortinilla bat, edo hola, eta orain, eta hola, robot bat, Hori da. eta orain itzein dezagun horrela adimen artifizialaren gure tartean. Barkatu txurakeria, baina gaur, hain zuzen ere, anaitze, segura irratitik abisatu zeniguten, Bai. begira hau zein interesgarria, Mhm. eta horretaz jardungo dugu. Horrekin hasiko gara, inporta ez badizute. Vale. Oso ondo. Bai, ze orain albisteak teknologi arlotik dituzten albisteak beste modu batera hartzen ditugu. Orain lantzen ditugu ea euskaraz erabili daiteken edo ez, eta horregatik partekatzea eta elkarlana ezinbestekoa gure munduan. Luistxo. Bai, bale, bueno, orduan esplikatuko dugu hau zer dan, ez? Bai. Gaztelaniazko izen batekin agertu zitzaizuen eta zitzaigun Bai. guri, Mhm. hablaconlahistoria.es izeneko gauza bat. Mhm. Irakasle, Hola. Alicanteko Eltxiriko irakasle batek egina da. Mhm. Ez du oso ondo esplikatzen zer tresnarekin bidez, baina ez du berak adimen artifizial bat erabili, baina adimen artifizialeko zerbitzuren batek eskaintzen duen konexio bitartez edo landu edo osatu edo prestatu duen gauza bat da. Eta Vale. e, e, Ikusiko dugu. sartuko gara, partekatuko dut, pantalla ikus dezagun. Ze audioz hau ez da pasatzen, baina testuz funtzionatzen duen gauza bat da. Mhm. Audio ere igual etorriko da, euskalo. Bueno, Gaur egun dauden teknologikin, bai, aukera bueno, badago. hementxe daukagu, eta Albistea, bai. agertu zaigu elkano faltsu bat, ez? Irudiak ere adimen artifizialeko bezalakoak erabiltzen ditu. Bai. Ongi etorri ontzira, elkano naiz. Hori benetan eman digu tresna honek erantzuna. Bueno, zera da, testu adibide batzu dauzkagu, Mhm. Napoleonekin, eta elkanorekin egindakoak, nola, Vale. bueno, hori sartuko gara, eta ulertuko dugu ikusita. Hablako la historia.es sartuko gara. Mhm. Eta, bueno, adimen artifizialetik ezagutu dugun gauzetako bat da, esango dut, chat adimentsu Bai. esan Mhm. dugun hori. Testua sartzen duzu eta erantzuten dizu. Hori da. Horrelaxe egiten du honek, baina pertsonaia batek, jada, pertsonaia historiko baten pertsonalitatea eta jakintza izango lukeen adimen artifizial moduko bat dago hor. Hori da. Eta pixka absurdoa da, baina ez dagoen gaizki ere, funtzionatzen du nolabait. Eta gainera dauka interfaze bat, hizkuntza Mhm. batzuetan, espainolez agertzen zaizu, un espainol bat alako, baina euskera ere Bai. badago. Eta euskara Historiarekin historiarekin hitz egin, eta orduan, pertsonaia batzuk probatu genituen, Mhm. nik Napoleon deitu nion, Napoleon Bonaparte noski, Bai. esan nion, kaixo, emperadorea, zer moduz, honetaz eta bestea ze jardungo zenuke, eta erantzun zidan, kaixo, estimado interlocutor. Eta Vale. egindako galderak euskeraz nik egin, eta ondo ulertu zituen, Vale. baina erderaz erantzun zigun. Mhm. Eta aldiz, elkanorekin bai euskeraz eta jardun eta erantzun zigun, Euskaraz. ongi etorri ontzira, gainera. Bueno. Eta orda nor bilatuko dugu? Norekin egingo dugu aproba? Ez dakit.
Bueno, probatu dut, nik... Karl Marx, Venga, edo ados. Indira Gandhi. Ondo, Ez ondo, dakit. bai. Karl Marx. Claro. A ber, Kaixo, bai, Karl. Saiatuko gara, euskaraz bai, konturatu euskaraz zarete bai, egiten. batzuk Borlet, euskaraz erantzute dutela, baina... haunditu behar dut pixkate Bai, irudia. hori da. Bueno, berak eman digu lehenengo diosala, ongi etorri ni Marx naiz. Nire kapitalismoari egindako kritikak oihartzuna izan du mendeetan zehar. Bueno, 2 mende, ez exageratu. Gehiago ezagutzeko prest? Bai, Karl. Esaiguzu zerbait komunismoaz. Mesedes. Edukazio pixkat. Edukazioa, lehenik. Bai, Karl. Esaiguzu zerbait komunismoa mesedes. Toin, segundo batzuk hartzen ditu. Vale. Txat, GPT-ren baino... Noski, bai, badator. Ai, Komunismoa nire eta Friedrich Engelsen pentsamenduaren arabera jabetza pribaturik gabeko eta klase sozialen desagerpena bilatzen duen sistema ekonomiko eta soziala da. Komunismoan, ekoizpen baliabideak, bueno. eskerrik asko, Karl. Ordoa, 3 lerro, 4, Oso bitxia da. Zalda izango, bi parrafo saldatu du, gizarte komunista batean ondasunak eta zerbaitzua guztion Zerbitzua guztien beharren beharra. arabera banatuko lirateke eta izinoren euskera oso txukunean, Mm. Zergatik Napoleonek egin zian erdea, vamos, ez dut, nago indignatuta nago. Batzuk hori guztiak Bueno, probatzea zaila da, baina batzuk. Bueno, komunismoaz galdetu diogu, eta, komunismoaren alde dago. Karl Marx esango nuke, halako defentsa bat egiten ari zaigula, bere gizartea, hauxe da. Noiz bukatzen da, Karl, beste galdera bat egin behar diot, zure bizitza pertsonalaz. Jakin nahi nuke. Edo momentuan ze janari zuen gustoko, deloko kontuak ere. No, hori igual urrengo gaiztakeria. Baina, esan dezagun zerbait datu historikoetan oinarritu daitekena. Zure bizitza pertsonalaz jakin nahi nuke, seme alabarik izan zenuen. Ez dakit datua. Ez dakit familiarik izan zuen, edo ez. Eta bidariko diot. A ber. Igual horrendik idazten. Izan da izango Fidel Castro bezalago komunista bat, 3 orduko hitzaldia botatzen zuzena. Bai, noski. Begira, erantzun. Nire bizitza pertsonalean gertatuko ez ere hitz egin dezaket. Maiatzaren, irekiko du ezpada Wikipedia horria, beste nonbaiten. A ber, egia esaten digun ala, ez. Maiatzen bostean jaio nintzen. Bueno, beste leio baten, daukat Wikipedia horria. 6 seme alaba izan genituen. 6 seme alaba. Westfalenekin, a ber. A ber, egia dan. A ber, egia dan. Bilatzen nahi naiz. Bai, emaztea Jenny von Westfalen, seme alabak, Eleanor, Jenny, Laura, Edgar, Friedrich, hemen bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kontatzen ditut. 7. Bueno, Wikipedian arabera, baina, bueno, Jenny Caroline Marx. Jenny Laura eta Jenny Caroline, Jesus. Beritzen bitxiak. Bigarren alaba. Uste dut ondo dagoela, bere maiatzaren, bostean jaio zela, esan digu maiatzaren, 14an jartzen dit Wikipedian. Ez dakit. Bai, ez dakigu nondikan jasoko don txat honek informazioa. Hori da, edo okertzen dala, ezta? Gauza bat segure esan dezakegu, da Karl Marx hilda dagoela. Eta ez dela bera, erantzuten nahi zaiguna. Bada. Baizik eta euskal honor. Pertsonaia guztiak hilda daude, zerbitzu honetan, eta bueno. Bai, eta
historian oso atzera egiten du. Pertsonai historiko... 20. mendekoak ere badaude, esan direna, Bai, Indira Gandhi, Harry Truman, hori Estatu ba. Batuetako presidentea, beste Indiako presidentea, baina, bueno, ondo egin du fianbreak jartzen, ze bestela norbaitek Igual jarriko zion norbaitek. demanda bat, Netanyahu jartzen duzu eta misil bat bidaltzen dizu. Eh, Bueno, ek- bitxia da. Etxia da, eta ekimen pertsonal bat da, Hori. hau da, segurazki hor ere parte hartu izan duen, bainat ere zuma egongo da pentsatzen hau euskeraz egin behar dut, hemen jarri behar ditut, Euskal pertsonai historikoekin. Iparragirre, Salvador, Eneko Aritza, eta, Bueno, eta beste norbait, auskalo, ikusiko auskalo. dugu. Bueno, kortinilla, adimen Hori da. artifizialeko atala, pasatzen Bai, dugu, eta hori da. beste gai batera igaro Lagundu. gaitezen, nahi baduzu. Ados. Bueno, zuenea egingo dugu salto. Bai, Zuen artxibora. bai, hori da. Sustatu hitz egingo dugu, Bai, gure artxiboan berrikuntza batzuk esertu ditugulako. hori da. Eta kontatuko dut, honen historia igaz ere tokatu zen, zerbitzu batzuk eten egin behar izan zituen, Mhm. kode sintasek sustatu egiten duen enpresak, TBIxa izeneko gauza batzala bideoak eta jasotzen zituenak, ze Bai, bideo daude euskaraz boladan interneten eta horiek biltzen genituen, eta UMAP izeneko zerbitzu bat zegoen Twitterreko jarduna jarraitzen zuena, eta hainbat txio euskara, zelako datu soziolinguistikoak, zetraol dauden boladan, vale. albiste detekzio sistema bat ere batzukan sustatu integratuta. Zerbitzu interesgarri batzu ziren, baina 2023an Elon Muskek Twitter erosi, eta, bueno, gero isa ditu zion, Bai, moztu zituen datu horiek erausteko doako gaitasuna, presio bat jarri bai, zion eta zailtasun batzuk, eta hortaz, TBIxa ere Twitterreko jarioetatik lortzen zituen datuak, ze bideo zeuden. Eta, esango dut, eta UMAPek ere handikan elikatzen zen, eta elikatzen zan, vale. geratu zian hilda. Bueno, Vale. kongelatu genituen, eta gaur aste honetan, desagertu dira saretik ere bai. Baina, klikatzen duenak tbixa.eus edo uma.eus, Bai, sustatuko artxibora doa, eta artxiboa erakutsiko dut ados. orain, hori partekatuko dut. Bueno, ongituko dut pixkat, ikusi dain. Sustatu dauka 2001-etik Wow. martxan dagoen artxibo bat. Hemen argitaratu zen lehenengo albistea, hor dago. Gure hemerotekan sartu ditugu hankasartze guztiak hor daude. Eta egia bat edo beste ere kontatuko genuen ia mende laurden honetan. Pentsa. Baina, orain egin duguna da artxiboa aberastu, hau da, juten bazara 2022-ra, Bira. jala 22 urtera, hilabete jakin batean, daude ze albiste argitaratzen genitun. Pentsa. Eta gehienak irudirik gabe, orduan testuala zen nagusiki. Baina, egin duguna da TBIxak eta UMAPek zeukan informazio mordo bat hemen integratu. Hau da, TBIxak Vale. esaten zuen ze bideo zeuden boladan funtzionatu zuen urteetan, izan zirala 6 urte. 6 urtean hilabete bakoitzean, egun bakoitzean zertzegoen boladan, ze bideo zabaldu zian. Eta hori ikarri egin dugu ona. Eta UMAPek ze traol zeuden boladan, eta ze datu soziolinguistiko. Eta orduan, egiteagatik ariketa bat joango gara artxiboan orain dela 5 urtera. Vale. Orain dela 20 urte ez zeuden TBIxa, ez zeuden Twitterren izan existitzen, baina orain dela 5 urte bazeuden gauza hauek, eta ona etorri dira. Orduan, Vale. 2019 sartzen naiz, lehen horri hautsik dago, hilabete okeratu behar dugu, eta maiatzea sartzen gara, eta daude, bueno, maiatzean ze artikulu publikatu ziren, lehenengo fitxa batean, eta hau lehen ere bazegoen hau, ezta? Bueno, kasu honetan, egunero artikulu bat, edo gehiago publikatu izan ohi dugun bezala, eta hor, ze albiste eusko teknologiko zeuden, hori hor dago, orain arte ere bildu dugun bezala. Baina, bideoen atala ere badago.
Vale. hori da. Vale. Eta Euskal Pailazoak, kantak izeneko ekimena, berri txarrak, beti boladan, aritza duri zerbait ezaten, Nafarroa oinez, kilometroak, ikastolen festak ere maiatzaren Bai. inguruan, baina jala 5 urtekoak, eta horri buruzko futbolista bat ere barriketan, eta bideo artxibo ere hor dago, eta klikatu eta bideoak ikusingo dira gainera. Claro, Bueno, claro. batzuetan irudik oker bat ikusten dugu, eta da segurazki bideoa desagertu dalako Ados. jatorrizko iturritik, baina ikusi zala eta egon zala hor dago datua. Mhm. Eta beste pestainatxo batean daukagu UMAP izeneko, UMAP, vale. eta hor hilabete horretan ze datu estadistiko bildu zituen, ez? Euskaraz, txiolari euskaldunek zenbat txio egin zituzten, jaso egin dituen 600.000 txio, erabiltzaile euskaldunen gandik, eta Begira. 118 35.000 euskaraz izan ziala, eta hor. Baina, hilabeteko kuadroaz aparte, egunez eguneko ere badago, eta joan gaitezke orain dela 30, barkatu, Hogei. egoin dela 5 urte, maiatzaren 30ean zertzegoen, orduan. Berriro ere artxiboan klikatzen dut, gaurko datan, artikuluak, belen ikusi duguna, hain zuzen Bai, ere, hasieran gertzen albiste izan zen Gladys del Estalen hilketaren 40. urtemuga, horrek esan nahi du gaur dela 45. Militante informatikari eta militante ekologista, protesta batean, Guardia Zibilaren tiroz hil zutena Tuteran, Donostiarra zen, eta urteurren horren albistea hor dago, eta baita ere, beste albiste politiko bat edota genuna, Eskoziako erreferendumari buruz. Baina hemen ere daude, egun zehatz honetako bideoen pestaina daukagu, eta traolak izenekoa, hau da, UMAPetik ez bakargi informete soziolinguistiko hori, traolak ere badaude, eta orduan, duela 5 urte, ez dakit, gaur ez garari informazio biltzen, baina duela 5 urte, traol hauek egon ziren boladan, eta klikatuz gero, gainera, bertara goaz. Vale. Eta, orduan, egin ziren txioak ikusi daitezke. Bueno, nire Twitter kontuan ikusi dugu, baina Ikergazte kongresua izan zen, hau da... Ez dugu ikusten guk, Luisu? Ez da ikusten? Ez digu... Bai, bale. Bueno, orain bai, hau da. Klikatu dut, beste leio batera ireki zait, baina hemen dago informazioa, eta egun horretan, eta maiatzeko aste horretan, Ikergazte, 2019 izan zela kongresu bat, esango dut, UEU antolatzen du hau, ikerlari gazteak eta hola eta biltzen zituen, eta horri buruzko argazki, informazioak eta ze gauza aurkeztu ziren, sari emate bat ere egon zen ikusten dudanez, baina hori da, liburuak baditu zituzten. Bueno, informazioa, sustaturen artxiboa da, gutxi gara beran ikustu du, jardun digitalaren artxibo kompleto xamar bat, eta gehitutako 2 pestaina horrekin, are gehiago. Bai, gainera beste bat ere badago, berriro partekatuko dut, guztien badit sistemak, gauzatxo bat erakusteko bakarri da, Berriro ere noa lehen erakutsi dudana. Maiatzaren 30ean artikuluak, bideok eta traolak. Baina, etzan egon saretik atala, eta hori zezan sustatun Twitterratik atzatzekin dituen albiste automatiko horiek. Eta egun honetan, etzan egon, baina bezperan data aldatzera noa, eta saretik atala ere egon zan, eta saretik albiste sorta bat ere etorri zan. Zergaitik etzian 30ean egon, bueno, ez dakit, batzutan txatorren eta beste batzutan fallo egitezu. Baina, bueno, Nafarroa, zepaileak ez du ez ulertuko, Maialen Aspe izan ezingo da Estokolmen lehiatu, Iberiak ez duelako pertika faktoratzea onartu. Bueno, beste edabide batzuetako albisteak, eta klikatuz gero, ere, partekatzen dut, ezta? Bai. Albiste bat berriatik atera eta zetxiotan komentatu izan zen, jendeak komentatu izan zituela, eta, bueno, irudi zar batzuk eta desagertu dira alako apurtutako irudi batzuen profilak eta ikusten dira, baina albistea, euskarazko albiste bat da jendeak nola komentatu zuen, hortxe.
sustatuko artxibo, Atalean. ni oso harro nagoen gauza bat, ez urteetan Bai, aurrera bai, joan ahala bai. iraganari gehiago bideratzen diogu, eta baina, bueno, uste dut egin behar den gauza badela. Eta Bai. ez da egiten, aparte Euskal Herrian, udalek eta biltzen dituzte euren artxibo eta papeleria eta akta guztiak papelean biltzen dira, baina interneten produzitutakoa nork biltzen du. Ja. Bueno, Ba, gu gurea behintzat. ba oso ondo, eredu izan daiteke. Bai, domina bat jarko diogu gure zeari, eta erabilgarri ere, bada, begiratzeko, zertaz geniar duen oinela 5 urte. Begira. UMAP eta TBIxakoak, bueno, artxiboaren lehen horrian esplikatzen da, ze epetatik ze epetara daukagun informazio mota Hori, bakoitza. bai. Mhm. Ze, esan dudan bezala, ba, tarte batzuetan funtzionatu zuten zerbitzuak izan ziren, orduan, hoi ekarri ahal izan dugu, orain ez Hori da da. biltzen, baina, bueno, badaukagu beste ideia batzuk ere, gauza gehiago artxibatzeko, baina, bueno, denborarekin egingo Bueno, dira. horren berri ere emango dugu, Luistxo. Ba, mila esker, beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte esango dizugu, Luistxo. Hori da, datorren astean ikusiko dugu elkar. Bai, ondo izan. Agur, bai. Agur.